Grabatzen ari garen unean gaueko 12:00 berrogeita 2 minutu igaro diren honetan, Realak eta Alabesek kanoetan jokatu duten iEsports Ligako hirugarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena babazorroentzat izan da, Alabesek irabazi du norgehiagoka 1-2 emaitzarekin, eta honen bestez Luis García Plazaren taldeak denboraldiko lehen garaipena eskuratu du gaurko honetan anoetan. Realak lehengo astean Espainoli irabazi egin zion, Korneian utxeta bat, aldiz Alabesek usna berdindu zuen Betisen aurka Mendizorrotzan. Hamaikakoei dagokienez, Realak aldaketa batzuk egin ditu. Alex Remiro izan da tepean, Lauko Lerroa atzealdean, Amari Traore eskuinegaletik, Javi López ezkerregaletik, Jon Pacheco eta Igor Zubeldiak demoraldiko lehen norgehiagoka jokatu du gaur, eta hitz egingo dugu bere inguruan ere noski. Zelai erdian izan dira Martin Zubimendi euskarri moduan, Brais Mendez eta Sergio Gomez apur bat aurreratuago zeudela. Sergio Gomezen postua izan da gaurkoan esanguratsuena, behar bada normalean kanpokaldetik edo muturrean jokatzen duen jokalaria da, baina gaurkoan Imanolek apur bat baruraxeagotik sartu du, eta ikusi da behar bada Turrientes edo Olasagasti edo Susic beraren aldeko apustua. Ez baitut oso ongi ulertu Sergio Gomez postu horretan sartzearen erabakia, kontua kontu hortxe sartu du, eta gero goian izan dira eskuinaldetik Take Kubo, ezkerraldetik Xeraldo Becker eta goian Mikel Oyarzabal. Alabesi dagokionez, Luis García Plazak ohiko lau biru bateko sistema erabili du gaurko norgehiagoka honetarako. Sibera izan da tepean, Lauko Lerroa atzealdean, Musa Diarra ezkerregaletik, Hugo Novoa eskuinegaletik eta Adrian Pika eta Apkar atzealdearen erdialdean. Euskari bikoitza osatu dute Protesonik eta Gebarak. Erdipuntan izan da Jon Guridi, hegaletan ezkerraldetik Rebaix, eskuinaldetik Carlos Vicente, eta goian Asier Villalibre. Alabesek ere aldaketa batzuk egin ditu, Betisen aurkako norgehiagoka horrekin alderatuta, eta egia esan partida nahiko ongi hasi da Realarentzat. Izan ere, aukerak izan ditu talde txuri urdinak, lehendabiziko minutuetan oso erasokor atera dira, hamaikakoak ere horixe esaten zuenez. Sergio Gomez barnekaldetik sartu behar bazuen behintzat Realak talde erasokorra aterako zuela, horrez gain bazituen Take Kubo, Xeraldo Becker, Brais Mendez, jokalariak non areara iristeko gaitasuna bazutenak. Iritsi dira, lehendabiziko minutuetan Reala gehiago izan da, baina beti bezala ez behar bada beharko lukeen vertikaltasun hori edo sakontasun hori bilatuaz, hori ez du bilatzerik izan gaurkoan ere partida hasiera horretan Imanolen taldeak, eta hori asko hobetu beharra dauka denboraldian zehar, eraginkortasun gehiago behintzat eduki nahi badu. Bestalde berriz 29. minutuan jada norgehiagoka aldrebestu egin da, eta benetan gaurkoan epailearen lana etzait bidezkoa iruditu, bidezkoa izan dela iruditu. Mikel Oyarzabalen kaleratze honetatik hasita, pentsa jokaldia deskribatuko dugu, edo alik eta hobekien deskribatzen saiatuko gara. Protesoni eta Mikel Oyarzabalek baloi banatu bat jokatu dute, biak batera joan dira une berean, biek elkarri jo egin diote, hasiera batean epaileak Protesoniri atera dio txartel horia, baina gero barrak kasu egin dio, oraindik ere barreko audioa entzuteko daukat, eta hori ere entzutekoa izango da nik uste jokaldiaren nondik norakoak eta apur bat hobekiago ulertzeko, naiz eta jada alferrik den emaitza eman da dagoelako, baina hor jokaldi horretan barrak deitu egin dio, epailea barrera joan da. Sánchez Martínez izan da gaurkoan epaile, eta hor Sánchez Martínezek txartel gorria erakutsi dio Mikel Oyarzabali, eta Reala 10ekin geratu da. Horrek noski Imanoli burua uste gehiago ekarri dizkio, birekin jokatu behar izan du aurrean. Egia da Sergio Gomezek pixka bat gehiago aurreratu behar izan duela, eta Brais eta Martin Zubimendi izan direla apur bat atzealdean geratu direnak, eta alde horretatik, behintzat Realak oreka bat edo mantendu ahal izan du, ez da erdilari garrantzitsu bat edo atzelari bat botatzen dizutela, 10ekin berdin geratzen zara,
baina beti norbait bota behar badute behintzat, hobe aurrelari bat izatea zalantzari gabe, ez hainbeste jasotzeko noski. Hortikan aurrera, pentsatzen genuen Reala bera egingo zuela edo Alavesek apur bat jokoaren ekimena hartuko zuela, baina ez da horrelako hori gertatu izan ere, 3 minutu hori gertatu eta 3 minutura Sergio Gomezek ezkerregaletikan baloia hartu du, hor izan da apur bat Sergio Gomez aurreratu den unean, Mikel Oyarzabal bota duenean, Xeraldo Bekerrek eta Takekuok ezinbestean beste jokalari bat behartuten hortikan jokoa sortzeko, hor sartu da Sergio Gomez ezkerraldetik, eta bere lehen erasoko jokaldian edo Brais Mendezi atzean sekulako baloia sartu dio, eta Brais Mendezek maisuki gainditu du Siberaren atea. Brais Mendezi pixka bat gehiago eskatzen zitzaionez, denboraldi hasieratik iruditzen zain niri ere jokalari oso erasokorra dela, naiz eta atzealdean ere ongi defenditzen duen, aurrealdean gaitasun handia duen jokalaria, sekulako kolpea du hankarekin areaz kanpotik, sekulako jaurtiketak egiten ditu, eta gaurkoan ikusi da, apur bat, bigarren lerrote horretara ere iristen denean Brais ez, hor Realak eraginkortasuna eduki dezakela. Eta hori izan da, zalantzari gabe, horren isla nagusia. Reala oso eroso zegoen zelaian, bazirudien Reala zela 11arekin ari zena, eta ez Alaves egia da kostatu egiten zitzaiola, eta kostatzen ari zaio ikeragarri Realari aukera garbiak sortzea aurtengo denboraldi horretan, behin zelaiaren 3 laurdenetara iristen direnean, hortikan aurrera ezin dute jokoa elaboratu, ezin dute jokoa aurrera eraman, aurkariek nahiko erraz eta eroso kentzen diete baloia, eta naiz eta dominatu espalima daukazu eraginkortasun hori zaila da, ezta. Eta 45. minutuan jada atxeden eragindoa zela, eta pentsatzen genuenean ezertxo ere gehiago etzela gertatu behar, berriz ere Sánchez Martínez izan da protagonista, esan dugu Mikel Oyarzabalen txartelean, nire iritziz, nire aburuz, erabaki okerra hartu duela, oraingoan ere erabaki ona hartu du, baina hau hitz egin beharra dago, batez ere epaileen batzordeetan. Zergatik gaurkoa penaltia adierazi du, hau da, Igor Zubeldiak apkarri bai, nabarmen heltzen dio, kornerrean beste askotan gertatu izan den bezala, eta hor penaltia adierazi du. Ongi adierazi aurten esan baitute, heltzen diren penaltiak, hau da, kornerretan norbaitek besteari elastikotik heltzen baldin badio, penaltia izango dela. Orduan, nik pentsatzen dut, eta Robin Lenormanek pasaden urtean Realean egiten zuena, orain teorian Atletico Madrilen ezin du egin, ezta? Ez dakit ze neurritan baloratuko zuen epaileak hori penaltia adieraztea, kontua kontu barrak ongi egina ez dio zuzendu, penaltia aurtengo arauen arabera izan baita, baina horiei buelta bat baino gehiago eman behar diete epaileek. Asier Villalibrek maisuki gainditu du Alex Remiro, eta lehen zatian Realaren hau kolpe handi xamarra izan da, ia da 10ekin ari zela, garaipena oso emaitza positiboa zen noski, baina atxeen aldira berdinketarekin iristea kolpe handi xamarra izan da Imanolenentzat, bigarren zatiaren hasieran jada aldaketa egin du, Jon Pacheco kendu du eta Jon Martin atera. Jon Pacheco aurten badirudi jokalari garrantzitsua izango dela Realarentzat, biharretzian, gaur jada gaueko 12 dira, eta jada 2 egun soilik falta dira merkatua amaitzeko. Gaur bihar artean ez baldin badago mugimendurik, behintzat Jon Pacheco izango da Igor Zubeldiarekin batera Realeko erdiko atzealdea osatuko duen bikote titularretako bat, eta gaurkoan kendu egin behar izan du, egia da lehen zatian falta bat egin duela eta txartela atera diotela, nahiko goiz 16. minutuan, eta hori noski Manolek kontuan hartu du, bi erdiko atzelariak Igor Zubeldiak ere 36. txartela ikusi duelako, txartelekin zituelako, Igor Zubeldiaren horreiagoka ere ez da ona izan, baina gero aldatu dute eta gero aipatuko dugu. Jon Martin atera da bere ordez, gaztea, pasaden urtean Betisen aurka debuta egin zuen, Lasartearrak aurten
hirugarren jardunaldian egin du kasu honetan Alavesen aurka, derbian, eta, minutu onak jokatu ditu ez, pare bat baloi ongi moztu ditu, gero ia da 80. Minutuan txartela ikusi duela, baina hemen erdiko atzelariaren proiektu on bat dagoela ikusten da, esaten da hori leku guztietan. Bestalde, nabarmenduko nuke, eta bai, realean aurre denboraldian jokatu dituen norgehiagoketan ere, ez zeinen ederki irakurtzen duen batez ere baloiaren irteera nola egin, ez? Berak atezainarekin jokatzen duenean, berak badaki zuzenean ze posiziotara joan behar duen, hau da, oso ongi irakurtzen du, hori oso automatizatua dauka, eta hori realaren baloiaren irteerarentzako ezinbestekoa da, ez? Erdiko atzelaria ongi kokatuta egotea, eta Jon Martinek hori badu. Gero esan dugu hori ongi egin duela, gero pare bat erremate ere buruz egin ditu, beraz, partida ona, oraindik ere noski asko dauka garatzeko Jon Martinek, baina gaurkoan aurkezpen ona egin duela iruditu zait. Eta Alavesek ere aldaketa egin du, kasu honetan Protesonik kendu du eta Stoikov sartu, Protesoniren lehen zatia Alavesek esan dugu, ez duela baloi asko eduki, zelai erdian ere asko ez du jokatu, askotan baloi luzeak ipini dituztelako, Protesoni nahiko protagonismo gutxirekin pasada egia esan, eta bere ordez Stoikov sartu da. Stoikov jokalari erasokorragoa, kasu honetan muturreko jokalaria, eta horrek Jon Guridi atzeratzera ekarri du, hau da, Gebarak eta Guridik osatu dute bigarren zatian Alavesen euskarri bikoitza, eta hor, Stoikovek izan ditu aukera batzuk, ez asko, ez da asko azaldu gainera, eta ez da momentu honetikan edo partidan momentu askotatikan pasa. Gero partidak aurrera jarraitu du, Realak dominatzen jarraitzen zuen, ez nabarmen noski zurki jokatu behartzuelako, baina bai pixkanaka ari zen, talde txuri urdina merituak egin nahian edo bigarren gol hori iristeko, baina berez jada arazoak baldin badaude noski, arazoak baldin badaude jada golak sartzeko, Marrekin zer esanik ez askoz ere zailagoa da. Eta hori ikusita Luis García Plazak aldaketa bikoitza egin du kasu honetan Musa Diarra eta Asier Villalibre kendu ditu. Musa Diarraren norgehiagoka, ezkerregal horretatik ez da asko igo, Alaves gehiago aritu da atzealdean, eta Apkar eta Carlos Vicenteri egal horiek askoz ere libreago utzi dizkiete. Musa Diarra gainera ez da normalean asko igotzen den egaleko jokalari horietako bat, baina ezkerraldean kubo defenditu behar izan duenean ikuste ongi egin duela, eta bere lana bikain bete du. Bere ordez Manu Sánchez atera da, Manu Sánchez minutua onak izan dira, Realeko aurrealdea ongi gelditu du geratu behar izan duenean, erasokorragoa ere bada Manu Sánchez, eta horren bila noski joan da, eta Alavesek ere nabaritu du bigarren zatian beste jokalari erasokorrago bat edukitzea, batez ere iritsieretan eta erdiraketak eta ipintzerako garaian, Manu Sánchezek garrantzia izan du, eta Asier Villalibre, partida txukuna egin du, ez du distiratsu ere egin, baina gola egin du penaltian, eta hori kontatzen da futbolean. Eta Kike Garzia atera da bere ordez, Kike Garziak ere minutu onak izan ditu, ez du golik sartzerik izan, baina ikusten da Alavesen aurrealdean ezinbesteko jokalaria dela, ez? Zenbat baloi errematatzen dituen, gaurkoan ere hor erdiraketak eta oso ongi ikusi ditu, badaki zein momentutan egingo dizkioten, eta beti hor dagoen jokalaria da. Eta 76. Minutuan Realak Xeraldo Beker kendu eta Umar Sadik atera du, jada Imanolek erreferentziazko jokalari bat behartzuela ikusi du, ongi ikusita gainera iruditzen zait, eta hor aurretik ere beste aukera batzuk izan dituzte, Toni Martinezek esate baterako 75. Minutuan izan duena, hau ez da aurretik izan, baina gerora ipatuko ditugu, eta hor Xeraldo Bekerrek norgehiagoka, gaurkoan ere ez da ona izan, gehiago eskatu behartzaio, biziago joateko egalera edo barnera kasartzeko, ez da askotan erdibidean geratzen denaren sentsazioa baitut. Bere ordez Sadik atera da, eta Sadikek iruditzen zait paperona egin duela, ez egia da, goitik behera joan dela, hasi oso fresko hasi da, baina gero pixkanaka desagertzen, aukera garbirik ere ez du izan nigeriarrak,
eta, behintzat lehen biziko sentsazioak izan zituen Espainolen gaurkoan ere minutuak, eta konfiantza hartu beharra dauka, Sadikek izan ere denak ematen baitu aurten Realarentzat jokalari garrantzitsua izango dela. 70. minutuan reba eskendu du Toni Martinez ateratzeko, eta Toni Martinez jokalari oso garrantzitsua izan da, Alavesen. Rebasen norgehiagoka ona izan da, Alavesen Carlos Vicente eta bera izan dira gaurkoan egaletan, hortikan arriskua sortu nahian, Rebasek egia da vertikaltasun gutxirekin, baina Realeko atzealdeari nahiko burua usteman dizkiola, eta Toni Martinezek, horixe, 75. minutuan Zueldiaren akatxandi baten ostean, ikeragarri baten ostean, Remirok sekulako esku atera du Toni Martinezen jaurtiketan, eta 77. minutuan, oso bakarrik hartu du, Realak beste behin ere, Reala beste behin ere bigun ibili da defensan, eta Toni Martinezen gola hortxe iritsi da. Alavesen bigarren gola, hau jala kolpe oso gorra izan da Realarentzat, jala erabat akituta zeuden jokalariak ordurako, eta 81. minutuan Zueldia, Sergio Gomez eta Brais Mendez kendu ditu. Zueldiaren norgehiagoka ez da ona izan, oraindik ere nik uste ez dagoela euneko eunean, baina Imanolek larrialdi ipin egin behar izan du, Beñat Turrientes atera du bere ordez, Turrientesek horixe ez du askorako denborarik izan, pare bat korner edo atera ditu, baina bestela jokoan eta eragin gutxi, Ola Sagastik ere beste horren beste, eta Pablo Marinek beste horren beste. Sergio Gomezen norgehiagoka ona izan da, egia da niri iruditzen zaidala Sergio Gomezek kanpotikan hobekiago jokatzen duela, edo diferentzia gehiago bintzat markatzen dituela, eta Brais Mendezen norgehiagoka ona izan da, gola egin du, horrek ere konfiantza emango dio noski, baina gehiago ere eskatu behar zaio, eta azkenik Carlos Vicente kendu du Alavesek Antonio Blanco sartzeko, Carlos Vicenteren norgehiagoka ere ona izan da, egia da ez duela behar bada Rebas ekainako protagonismo euki, baina eskuinalde horretatik Alavesentzat jokalari garrantzitsua da, atzealdeko jokalariak despistatzen dituena, eta partida hona egin du, eta Antonio Blanco atera da, honen inguruan ezer gutxi daukagu esateko, eta horixe, bat eta bi galdu du Realak, Imanolen taldearentzat alarma gorriak piztu dira, bi egun geratzen dira merkatu amaitzeko, eta ikusiko du, ea zer gertatzen den. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitarra non izan, agur.